Goizeko ordu bata eta 44 minutu, ez dute pronostikoetan hutsik egin eta Salaberriak eta Gaskuek 22 eta 12 irabazi diete Rekalde eta Bikuñari Bilboko Deportibo pilotalekuan. Gogora ezagun, Binakako B-serie txapelketako final laurdenetako ligaskako 8. jardunaldiko 4. norgehiagoka izan dela gaurkoa eta aipatu bezala Nafarroako bikotearentzat izan da garaipena. Gogora ezagun, aurreko jardunaldian batetik Salaberriak eta Gaskuek irabazi egin zietela Durangoko Ezkurdi pilotalekuan Zubizarreta eta Arangureni, aldiz Rekaldek eta Bikuñak Amorebi eta Etxanon galdu egin zuten Peña eta Salaberri ordezkatu zuen Morga Etxebarriaren aurka. Beraz, bi bikoteak dinamika oso ezberdinetan iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara eta hasieratik Salaberria eta Gaskue jaun eta jabe izan dira. Aurrekoan Xabi Rekaldeek batez ere partida hasieran erraztasun handiak eman zituen, ezkerrez gozak aitzibili zen eta normalean galtzen ez dituen pilotak ere galdu zituen, eta gaurkoan ere antzeko zerbait gertatu zaio Dimako aurrelariari hasieratik gozak aitzasi da, ezkerrez ere zenbait pilota galtzen, eta nik uste jardunaldiak aurrera doazen enean eta dinamika ikusten duen enean, geroz eta urduriago eta presionatuago jokatzen ari dela Dimako aurrelaria, eta gaurkoan ere hasiera horretan horixe ikusi da. Hala ere, bizpahiru aldiz hurbildu dira, pare bate tantora hortanto ederrak ere egin ditu, esate baterako dejada azkar zabalean, txokoan ere, eta jokatzeko ikusten ziren ez, partidaren fase batera arte, hor 6 eta 8 aurreratu dira, baina hortik aurrera Salaberria eta Gaskue jaun eta jabe izan dira. Batez ere, Andoni Gaskueren partida nabarmendu nahiko nuke apur bat. Joan den txapelketan txapeldun izan ziren horretako antzeko bidea egiten ari ezote diren iruditzen zait Salaberria eta Gaskue. Lehen da biziko partidetan ikeragarri kosta zitzaien txapelketan sartzea eta euren bersiorik onena ematea, batetik logikoki Salaberria lesio luze xamar batetik oraindik ere guztiz berreskuratu gabe zen, mastersean itzuli zen, eta gero lauterdiko txapelketa oso azkar, oso gainean izan zituzten bi txapelketa horiek, eta gerora jada zuzenean Binakako txapelketan sartzea, etzen erraza izan, Gaskue ere etzen joko bolada oparoarekin hasi, eta horregatik ikeragarri kosta zitzaien, baina orain berriro ere bikote bikaina osatzen ari dira, eta batez ere Andoni Gaskueren eskuin hori funtsezkoa dena bikote honek funtzionatzeko ederki funtzionatzen ari da. Zenbat pilota sartu dituen gaur ezker horman, orokorrean Bikuñari ere bizkarra erakusi dio, bizkarra erakusi ezinik dabil Donostiako atzelaria azken bolada honetan, zenbaitetan ikusten dugu 7-8 kuadro inguru horretan pilotakadak ematen eta nahiko behartuta ezin nagusituz dabil, eta gaurkoan hori Andonian Gaskuek bikain baliatu horregatik 12 eta 7 aurreratu dira. Salaberria oso praktiko jokatzen ikusi dugu, sakean asmatzen eta gerora behar bada ezker gantxoarekin eta ez ditu zenbait tanto amaitu, baina defentsan aritu behar izan duenean fin, eta erasoan ere saiatzen, eta apur bat Rekalde bere eskema horietatik ongi ateratzen ikusi dugu. 18 eta 9 iritsi dira bigarren etenaldira, eta hor Gaskuek izan du txakalaldi txiki bat, ez da ohikoa, normalean Gaskueren aldetik alako txakalaldi bat, baina 3-4 pilota garbi galdu ditu, eskuinez hain zuzen ere, baina ordurako horretarako lizentzia ere bazuten, eta azkenerako aipatu bezala 22 eta 12 amaitu da norgehiagoka, eta honen bestez, Rekalde eta Bikuñare zulo sakonagoan sartuak dira txapelketaren fase honetan, ia ez nik uste geratzen den guztia, ia irabaztera derrigortuta daudela, aukera txikiren bat izan nahi badute playoffetan sartzeko, eta aldiz Salaberria eta Gaskue gora begira, gezi berdearekin goraka ipini dira, une honetan 5 punturekin dira Salaberria eta Gaskue, bakarra dute oraindik ere Rekaldek eta Bikuñak, eta egoera geroz eta beltzago, etorkizun geroz eta beltzagoa dute
beserie maila honetako txapelketan. Gogoratu Salaberriak eta Gaskuek 22, Rekaldek eta Bikuñak 12 Bilbon.